Arantxa Arruti Odriozola dut izena, eta jaio nintzen Zarautzen 1956an. Eta familia bertzale batean jaio nintzen, nire aita Ameriketan ibilitakoa txampon batzuk ekarri zituen, baina, gerran nazionalista eta gorria esatetik handanak endu zioen, eta behin etzian PNV-koak izan nire gurasoak. Gero, pertsona kokatu behar da bere momento historikoan, eta momentu hartan frankismo denboran, zapalkuntza danak ezagutzen dezuen olakoa zen. Frankismo denboran ere, herri batek gauza asko sortzen ditu. Represion barruan ere, Zarautzen ere euskera ite gendunak, gendun irrintzi talde bat, eta iten gendun euskal festetan festak. Jantzita. Eta gero genduen erdikoro bat, abez batza bat, eta gaina jote ginen mendira, eta gero hasi ginen eskuela sozialako, tankerako batzuk, frailetan, franziskanon ematen. Osak, urte beltzazian, baina herria beti sortzen ditu gauzak. Eta kontzientzia hori bagendun. Orduan, nire amar erdijitxua zan zentzu hortan, jo nintzen Parisa, porque ni nahi numeikoa izan, baina ez zion dirikan. Parisa jo nintzen oper, eta, Parisen demoraietan, asko ikasi nuen, eta gero jo nintzen Londresa, inglesa ikastea. Eta ja nezautu nitxun Parisen da gure jende bat etakuak, eta ipin nintzen, monjetan klasiak ematen, baina ja militantia nintzen. Militantzia ilegala, desente ingendut, baina nahi Tolosan harrapatu ziren, eta martutenea jo nintzen. Gero tokatu zitzaidan Naparrura jutea herrialde buru. Han buska kaptura neon, eta han harrapatu ziren berriro ere. Eta barruan utzi ziren urte desenteako. Ni beti izaten dut, konbentzituta, ni nahioe tiro bat ematean eri akatzia, torturatzea baina. Eriotza da liberazio bat. Zu berdina zea eta beak aldatzen joten dia de refresko, eta ikusten duzu ez daukazela irterikan. Irtera bakarra daupaetan kontra burua jo, behaiek kolpe batekin pasatzea, eta esaten duzu, noiz bukatuko da ez. Da zerbait intimua, zure baitan, zure barruan pasatzen dana, denbora bat pasabiar da, eta asimilatu kontatzeko. Asko kostatzen da, ez bestiak ez dudalako ulertuko, kosta egiten da hori esplikatzea. Ez daukau tresnarik hori komunikatzeko beste batei. Nei prozesatu zien Alkalaren ari zen. Militarrak etorri zian, nien hauskan ez dakizen mazu maio, eta gero prozesatu zien Burgoskortan, eta gero, hori askotan kontatuta dago Burgo prozesua. Dano garbitzu baginen amazeiak ere, ez ginen harrituko bat ere. Gero pentsatzen dut, atzea ezin dugun, eta gertatzen etortzen da nahi, alik eta gero Irunezka 22 grado 0 azpitikan itezun Burgosen. Ola gelatxo baten da, Irunezka bioien iten dut, bat bestian gainean beru eukitzeko. Eta nehar iten dut batzutan da geoparre. Beti jarraitu dut militatzen Ezker Abertzalean. Eta gero burubelarri baita ere aizan, aurreneko erakunde feministan, eta klase emakumean, eta beste gauze batzutan ere bai, baina bai emakume batzuk hori garbi gendunak oso finko lana egin gendun ez hor bakarrikan, baina bai, hori aurreatetzeko. Denbora kokatuta bere momentuan, hori askoze garbillo zegon, askoze kontzientzia gehiago zegon, emekan, oizen eta dana, Ezker Abertzalean baino. Nabarmen. Ezker Abertzalean planteatu zan ikusita,
10. postuan esango nukenik emakumean problematika zaukela. Eta zizian pixkate arduratzen beste partido politikotan da Europan eskerreko partidua zauken emakume taldia. Eta konturatu zian ezker abertzalea beak ez zaukela emakume talde zendua. Eta orduan pixka sensibilizatzen hasi zian. Ni sortu eta bildukoa naiz, eta gero feminismoa nago bilgune feministan, eta errepikatzen dut beti Angela Davis esan zena. Zer da feminismoa? Feminismoa da emakumeak edukitzea pertsona guztia dauken eskubide berdinak.